Ongi etorri denoi, lurraren sorreratik gaur arte historian zehar bidaiatuko dugu. Duela 5.000 milioi urte Lur planeta sortu zen. Lur planetak kanpo eta barne geruzaz osatuta dago. Irudi honetan, geruza bakoitzaren azalpena duzue, eta historian zehar izan den eraginagatik aipamen berezia egingo diogu barne geruzako atal bati. Atal hori mantua da. Mantua lurrazaren eta nukleoaren artean dago. 3.500 graduteraino iritsi daiteke. Eta bertan dagoen magma aurrerako ikusiko duzuen hainbat garaitan laba moduan kanporatua izan da. Duela 500 milioi urte lehenengo zelulak sortu ziren. Zelulak bizian duten unitaterik txikienak dira. Duela 530 milioi urte Lur planeta dinosaurioak bizi ziren. Haur hezkuntza 4 eta 5 urtekoak dinosaurioaren inguruan ikertu dutena azalduko digute. Hemen dituzue haur hezkuntzakoek egin dituzten. Egun guk dinosaurioen buruz ikasi dugu. Pintatu. Badakizu zer diren dinosaurioak aspaldiko animalia ziren. Egun baten etaldi denun arautza bat eta gero uran mendeatu zan eta puztatu zan bera jetzi zanen eta gero da deio puztatzen eta honun baduntzion dinosaurua puztatu zan. Honun jabati honun jaioten arautzatik. Dinosaurio mundu osoan ziren. Dinosaurio batzuk ziren handiak, besteak txikiak, besteak 3 adarekok, besteak egiten zuen, besteak egan. Batzuk harakijaleak ziren. Velociraptor, Spinosaurus, Tyrannosaurus rex, Brachiosaurus, Raptoraptor. Beste batzuk belarjaleak. Diplodocus, Triceratops, Brachiosaurus, Iguanodon, Stegosaurus, Ankylosaurus. Beste batzuk oruga lekatetatik egaten zuen. Adibidez eta Oviraptor. Gaurkoaz ez da dinosaurioik antzeko krokodiloa, berdoka eta aranoa. Dinosaurio azkarrena zen Velociraptor. Dinosaurioik handiena Diplodocus zen. Ate horretatik beste kristaleaino. Txikiena zen Compsognathusorion tamaina zeuken. Tyrannosaurus ez. Dinosaurioik beldurgarria zen, porque ume bat oso ikaltu jan. Baten meteorito bat eroi zen, eta gero sumendit eta piztu ziren, eta dinosauro guztiak hil ziren. Dios
Apartheid.